Bueno, urtero bezala, batanean gaude, Mankodukak eskaintzen digun espazio honetan, gure lanak plazara ateratzeko aukera emanez. 2016tik daramagu Mankodukakin lanean, beraiek gure inspirazio eta gu beraiena, urtero arga programa daukagu institutuan ezarrita, gure ikasleak hilabetero joaten dira 3 ebaluazioetan zehar ikastetxe lehenengo mailatik 4. mailara argalagintzera, Mankodukako programen barruan, eta beste ikasgaiak inspiratzen direnean horrelako gauzak egiteko aukera ditugu. Alde batetik ikerketa taldeak bere prozedura zientifikoa eta ikerketak plazaratzen ditu, beste alde batetik ekologia eta naturaliz zientzia herritarra martxan jartzen duen beste iniziatiba bat praktiketako ikasle bati esker. Eta gero beste alde batetik, beste ikasgai batzuetan sortzen diren iniziatibak hegaztien erastuntzeak inspiratuta hegaztien zensoak sortzera eramaten gaitu, eta urtero gauza desberdinak egiten dira, urtero erakusketa hau betetzeko aukera dugu, eta eskerrik asko. Gu astearte eta ostegunetan joaten gara ibaira, jakiteko nola dagoen ibaia eta bere osasuna ona den edo ez. Gu honekin neurtzen dugu eta lehendabizi hartzen dugu temperatura honekin, gero hartzen dugu pH-a honekin, oxigenoa honekin eta konduktibitatea honekin. Nire bakinen niretzako biologia interesgarria da eta ikertzea gustoko dut, eta ere beste moduan ikasteko aukera, beste moduan ikasteko, beste modu batean ikastezaketako eta gero 4. mailan nota igo dezake. Ni gaia interesatzen zaitalako eta beste modu batean lan egin aldukolako praktikoki klasetik atera, eta gainera 4. BH nota eragina izan.